Bueno, ikusi dezute, esan zezate, nire ere bai, eta, bueno, zure bezalako errestasunik ez dakit itzeiteko, baina, nik horregatik enbazta ere, idatzite, ekarra dut. Bueno, lehenengo, nahi nuke, eskerrak eman UEMari, aukera hori mateagatik, aukera hori hartu dugu, baina, erabakia orain hartu dugu. Nahi detan baita, albidetzi eman dizugu honen etorri eta izbatzuk izateko, eta hori eskertzien egin. Bestalde, ikasiko, iruditzen egin mikroekin, baina horrelako ez. Bueno, gure akateak izako hori duen bezala. Euskararen alde egiten dena ez da inoiz asko izango, merezitako lana inberda, eta egia da euskarak asko behar duela. Gure hitzet asko opariago, beti horrela izan da. Arnasgune hitze, erabiltzen dugu euskara osasuntsu dagoen udalerrien ezaugarri bezala. Azkoiti Arnasgune bat da. Naiz eta gaur egun sailkapenean Arnasgune erasanetan kokatuta dago. Baina nahi dugu osotasunean lortzea hori. Gaur, hemen, badima gaude, Arnasgune izaten jarraitzien nahi dugulako da. Hortarako bideratu beharreko plangintza eta estrategia martxan jarriz. Uste dut, UEMA horretan lagunduko digula. Eta euskararen normalizazio bidean urazgarriak emango ditugula. Hori da gure esperantza. Egun batean, beste gauza batzuen artean irakurtzeako esaldi batek atentzioa emantzien eta esan Jon Zarazoak esaten zuena. Aizgorrire, abiatu bera eta horbian gaude. Eta iritzat, esateko moduko dela, ze euskararen egoera momentu honetan, hainbat momentutan horrela gaude ez. Aizgorrire nahi dugu jun, horreitzitu hori da bintzen, gure burua eta horrein horbian gaude. Niretzat, nahi detazen hor gaudela, baina beti tontorrera begira egongo garela, beti positibo begiratzen, eta lortuko dugula. Lortuko dugu, euskara indartzea, Azkoiti eta Katagune honetan, ordezkaritza duten beste udalerri guztietan. Horretarako, lanean jarraituko du Azkoitiko denak, eta oraingoan UEMA bide lagun duela. Eskerrik asko, zorionak baita UEMako kide berrioi, Hondarriri, Berroni, Lezo, Mendexa eta Zeanurriri. Eskerrik asko da nahi. Eskerrik asko, eta nik labur-labur egia esan Lezotik oso pozik, UEMako kide berri izateagatik, eta gure parte dibentza pozik entzaigulako aurrat ditugun erronkei erantzun izateko UEMako ezagutzaz, jakintzaz eta udalerri guztien sinergiaz berriazko aukera izango dugulako, eta gero jakina orain udalerri bete honetan berritzaigulako oso garrantzitsua dela guztiok elkarrekin eta modu bateratu batean erantzun izatea. Orduan, guk gero orain mendik aurrera hasten dugun bideo honetan, Lezotik gure aletxoa jarri dezakegu, oso pozik ere, orduan, eskerrik asko. Bueno, ni Zeanurin representante bezala nator, hitzeiteko notako diazue ez naizela bizkaitarra, baina, oraingoan olatuka da. Zeanurien dela urte batzu UEMan egon zan, atera zien, eta, bueltan gatoz eta gelditzeko asmoaz gatoz. Eta lantalde guztien artean, hitz batzuk prestatu ditu. Zeanuri, bere txikian handi, Gorbeiaren magalean, lur eremu zabalean, 1000 biztanle, haur gazte, heldu ume. Euskararen Arnasgune, Gorbeia, Lekanda, Atxula, Kondaira, Ipuin eta Elezahar. Zaharra bezain berria da gure joan etorria. Etorri eta joan, joan eta etorri. Izan ginen UEMan eta joan ziren, baina bagatoz, eta gelditzeko etorri gara.
Gu ere bagara euskara. Eskerrik asko, Uema. Egun guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko onartzeagatik Ondarri bezalako udalerri bat, udalerri euskaldunen komunitatean sartzeko aukera ematea, ez? Guretzat egun historikoa da, eta zergatik da historikoa, herritarren borondatea gaur berresten delako. Udalean aurrera anketa bat egina bazegoen ere, herritarren ordezkariek adierazi zuten nahia komunitate honetan izateko, eta gaur zuek, gainerako udalerriek, komunitatean onartu gaituzu, eta hori guretzako egun historikoa da eta oso pozgarria. Harro izango gara, gure herrian ere, kartela izatea udalerri euskalduna garela ez, eta Uemaren kide bagarela izan ere, erronka handiak baditugu Hondarribian, bereziki erabilerari dagokionean. Hemen gauden udalerri berriak eta lehendik ere bazaudeten hau eman oso ezberdinak edo adierazgarri ezberdinak izango ditugu, baina helburu bat badaukagu ez, gure udalerrietan euskaraz hitz egiteko eta euskaraz bizitzeko aukera izatea eguneritik egunean, ez? Eta guk badauzkagu berezitasun batzuk, nahia badaukagula, ezagutza badaukagula, baina gure herrian entzuten dena ez da bereziki oso nabarmen euskalduna, bereziki udaldean. Eta erronka horri heldu nahi diogu, eta uste dugu gaurko urrats honekin bi norabideetako ekarpen bat egiteko garela, ez? Alde batetik Uemak guri lagunduko gaitu erramita berri batzuk izaten gure herrian euskaraz jarduteko eta euskararen erabilera handitzeko, baina gu ere kontziente gara Uemara ere ekarpena egin behar dugula, ez? Eta horretan saiatuko gara datozen urteetan eta espero dut ibilbidea luzea izatea. Lehen esan bezala eta gehiago ez luzatzeko mila esker guztioi eta elkarrekin jardungo garela ziurtago. Egun hon denoi, eta eskerrik asko, Uema sartzeko erabakia baiezko eman diozuelako. Ni Berrobitik nator, Berrobi Tolosaldeko herri txiki bada, euskalduna, gehiengoak ezagututa erabiltzen duena, baina kezkatzen gaitu gehien bat erabilerak, joera dago, berazko joera dago. Orduan pentsatzen dugu Uemakin lankidetzen udalaren ardura handia dela eta hartan jardungo dela. Eta azkeneko zesa zorion du, Uemak bain arte indako lan guztiagatik, eta aurrerantzean udalerriak euskaraz jardun nahi badugu zuen da garela. Eta denon artean Euskal Herri euskaldun bat lortzen dugu. Eskerrik asko. Beti ez da izten askanerako honena, hori hola izaten da. Egun bentixiak igatoz, eta lehenengo eta bat esan behar dauna batzarkide guzti hori, eskerrik asko. Pozik gauz eta ilusioz hartzen dugu erabaki hau. Mentixia Ueman sorreran egon zan, eta gero bidetik urten genduan, barriro hartun dugu bidea, eta bidea hau hartzen dugu erronka modura eta ilusioz hartzen dugu. Ikusten dugu, datu soziolinguistikoak erakusten gaitxue, eta Auzitegitzetako azkanengo epaizek erakusten gaitxue, bir dugula, bide lagunak ber duguzela. Bakarrik akaso harina osute zara, baina alkarreaz urrunao aliakoara, eta hori berdugu Mendixan, eta hori berdugu Euskal Herrian euskerien alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, ongi etorri eta erabean zorionak.